Vale. Bueno, Nasker taldeko bikide azkau, esan bezala 2 urtezo azte talde itxoakin, ez da? Bai. Nola hasi izan talde hori esan dezula? Bueno, hobeto ezagutzeko, guen gaine azken aldian nola iten egia. Ikusiko dugu, bideoklipen bat baldakazue prestatuta, bakit bat baino gehiago, ez da? Zein alko genuen ikusi hemen jendia jakusteko? Bakarra daukagu. Bidelagun. Vale, ba orduan hoiz ikusiko dugu, guazen bertara, guantxe gato. Zerritan jarri naiz hemen, gauza polita ez da, Eskerrik asko. Eskerrik asko zue, ikutan hori olako gauza egiteagatik. Egia esan, bueno, ze musika estilotan, gaur egungo musikeroa itzaizu gustatzen egia esan, nola estilo baten kokatzia, baino... Bai. Ja, bueno, baina horregatik generalizatzen dugu pixka bat, eta esaten dugu popa egiten dugula. Vale. Gero ja hortik, pues... Bai, errazagoa da. Bai. Hola, saikatza. Ados. Bueno, eta, esan dezue, 6 kantu ja badaudela horrengo dizkan, ez da? Bai. Antazko dakae, edo... Ez? Bueno, berez, popa da dena, baina, Bai. bueno, adibidez bat kaineroagoa dena da, dago, gero 2 ingelesez dira eta 4 euskeraz. Ze ona. Bat da rollo countrya. Hemen esatzen dugu, baina berez popa da baita. Vale. Eta, bai, hori. Bai, momentuan sentitzen duguna. Bueno, eta, ader, zenek jartzen ditu letrak, zenek jartzen du doinua, nola kudeatzen dezu abesti bat iteko garaian? Ba, eske, justo 6 abesti bakarrik grabatu ditugu, eta da dena nahiko berria guretzat. Denetarik atera da, osea, adibidez, batek etortzen da letrarekin eta beste batek egiten du melodia, baina denak egiten dugu berez, ez? Bai, norbaitek ideio oinarri bat eramaten duen txaiora, eta hortik ja bakoitzak egiten dut zerbait. Baina beti da oleko danetan bat beste baino gehiago mareatzeuna, ez da? Hemen ala izangoa. Ez? Danak mareatzen zuen pilo bat hortzen. Bai, pixka bat, bai. Gero bakoitzak bere instrumentua, pues, ez horrekin baita ere, pues, bai mareatzen duela gehiago, baina... Ez, osea, nahiko ongi moldatzen gara egia esan. Eta 5 zaudete taldean, ez da? Bai. Bueno, 6 instrumentu topatuko ditugu, eta zeintzu zaudete taldean. Nik jotzen dut bateria, eta Karmele ahotsa. Badugu Aritz basuan, Ainoa gitarra eta baitare ahotsetan, eta Jaione teklatuan. Vale. Egia esan teklatua sartzea, eta bai ikutu ematen dio, ez da? Bai, ezberdintasuna... Bai. Magia, pizka. Magia, asko. Ondo. Bueno, eta esan desu bezala, hasi zinaten, da ondo junda, ez da? Hasierako, kontzertuak, eta arrakasta, eta gustu ebilizat, ez da? Hasi ginen bertsioekin, gure herrian, eta hortik egin genuen salto, Aritzen auzoraz, ez da Tarrabiakoago bezala, Mendillorrikoa da. Osea, zerate launeska... Launeska Tarrabiakoak eta Mendillorriko mutiko bat. Vale, gaixua. Ondo tratatzen aldezue. Bai, noski. Beak zuei, baita ere. Beste bat gehiago da, ez da? Baina eski badaki gaina, hasieran launeska zinatela, eta gero izan dela bea... Azkena sartu duana, ez da? Ilabete bat beranduago. Osea, berez lehenengo kontzertuan beratzegoen, Osea, behar genuen basu jole bat, eta hori, hortxe ikusi genuen Aritz, eta sin más. Azkenekoa izan zen sartzen, bai. Vale. Ona, bueno, hemen... Erki, hor batzu jakin, bale. Ezakitzen bat eskatu jaztu. Oso ondo, azala lau oiek ondo daude. Ingozuna da oiei. Azala ondo kendu, hau organikoa bota bera, eta ingo desuna da... Xerretan, adibidez, bale? Xerret xotan. Eta zu patatak inbiar dituzu kaskatu, bale? Egosten jarriko ditugu uretan, kaskatu baldak izuetan kaskatu. Eltan ez. Baitu, sartu labana, bezatatu keskaneka. Bale, sartu labana... Vale. Klaks. Bai, egiten dut batzutan. Venga, hola eman. Venga. Eta danak kaskatu, eta horrentzako ere bai gura jarriko etemen martxan, da hori ere egozin goitugu. Vale. Eta kantuak oso alaiak dira, bueno, ikusieten bezala, ez da? Eta kit, zuze aldarrik atzalde zue, ose topatuko dugu zuen letretan? Bai, igual gehiago aldarrikatzen dutenak ingelesez idatziak daude, orduan gutxiago nabaritzen da. Bertakoak esenteatzeko, o no hainbeste hori, Igual errazagoa da, ez? Ez duzu hainbeste aurpegia erakusten ez, edo hor lehenengo lerroan jartzen.
Baina bai, nahiko poperoak dira besteak, baina gero kontzertuetan bai punkiagoa jartzen garela uste du. Bai, Ezakita serre moduko bat. Bai. Makarra bai, makarra. Bai. Eta, zoze aldarrikatu badakit, bueno, kantu guztik eta aberrarik eta taldetan beti aldarrikatzen dituzue gauzak eta hor zuen, ez dakit, ikuspuntuak esan, ez dakit zetopatuko deun. Gehien bat da gu disfrutatzeko eta baita ere gure lagunak, beste aldean daudenean disfrutatzeko baita ere. Gero bai zentzua edo oinarri batzuekin, baino batez ere ondo pasatzeko. Hor pixkat nik entzunet eta aldarrikapen feminista pixkat itezu, beharra daula gainea, ez da? Bai, aldarrikapen feminista egiten dugu, baina ala ere, elkarrezketa askotan ja hori da galdera bat oso... Osa, beti dago galdera hori, eta ez dakit, bai, baina ala ere atera nahi gara hortik pixkat, nahi dugu normalizatzea, neska garela bai, ez daude horren beste, baina nahi dugu normalizatu musikariak garela, eta ez neskak musika egiten. Osa, aldarrikapena, ez dago abestietan, gu gara, como tal, aldarrikapena. Zaten bezala, ondo.